Lehen mailako funtzio polinomikoen motak. Ikusi dugun bezala, lehen mailako funtzio polinomikoak adierazten dira modu hontan. I berdin m x gehi n. Nun m da malda eta n ordenatua jatorrian. Ikus ditzagun zenbait kasu partikularrak. Lehenbizikoa n 0 denean. Kasu hau da, n0 bada, funtzio polinomiko honi, lehen mailako funtzio polinomiko honi deitzen zaio funtzio lineala. Lehen esan dugu n dela ik hartzen duen balioa x0 denean. Hau da, eukiko bagenu horrelako funtzio bat, eman dezagun hau dela 0 bat puntua, horrelako funtzio bat eukiko bagenu, n izango litzateke bat. Beste horrelako funtzio bat eukiko bagenu, nun puntu hau da 0 minus bat, n ordenatua jatorrian izango litzateke minus bat. Hau da, iren balioa x 0 denean, edo hau positiboa, x ardatzetik gora dagoenean eta x ardatzetik bera dagoenean negatiboa. N 0 denean, orduan kasu hau daukau. I ardatza, x ardatza, eta funtzioa pasako da 0,0 puntutik, hau da, koordenatu jatorritik. Horrela, edo nahi dugun bezala, baino beti pasako da 0,0 puntutikan. Hemen daukagu ondo adierazita, kasu konkreto batian, beraz, n0 denean funtzioa izango litzateke i berdin m bider x. Eta deitzen zaio funtzio lineala. Bigarren kaso partikularra. Izango litzateke m 0 denean. M0 denean, m malda denez, ez da ez gorakorra, ez berakorra. Funtzioa konstantea da. Ikusten dezuen bezala, hemen daukazue adierazita funtzio konstantea. Konstante izateagatik, ez gorakorra, ez berakorra, eman dezagun funtzioa dela i berdin bat. Hau da, i berdin 0x, m da 0, 0x0, gehi bat. Orduan funtzioa beti da i berdin bat. Edo zein x-arentzat, beraz, izango litzateke horrelako funtzioa. Izango balitz i berdin minus bat esate baterako, funtzioa izango litzateke horrela. Bi kasuetan funtzioak horizontalak, hau da, x ardatzarekiko paraleloak, bat x ardatzetik gora eta beste kasuan x ardatzetik bera. Eta hirugarren kasua, i berdin mx gehi n, nun m ez da 0 desberdina, eta n ez da 0. Hau da, m eta n existitzen direnean. Orduan funtzio hauei deitzen zaie funtzio afinak. GeoGebrarekin aztertuko dugu pixka bat, ea hobeto ikusten dugun hau. Ardezagun adibidez, i berdin 2x gehi bat. Kasu honetan, malda izango litzateke bi, orduan funtzioa izango litzateke beti funtzio gorakorra, eta ordenatua jatorrian bat. Irudikatzen badegu,
hemen daukan funtzioa, izan dezala funtzio gorria, beste funtzioa sartuko dugu, I berdin, kasu hontan aldatzeko minus 2x, beraz maldaia jarri diot, negatiboa gehi bat, hau da, aurrekoarekin konparatuta, funtzioa da berakorra baino ordenatu jatorri berdinekoa. Beraz, izango litzateke, horrelako zerbait, funtzio berdea. Beste funtzio bat sartuko dugu, I berdin, 2x, funtzio honen malda, bi da, eta n, kasu honetan, 0. Beraz, x 0 denean, I ez da izango ez positiboa, ez negatiboa. Pasako da, koordenatu ardatzetik. Eta funtzio hau izango litzateke, adibidez, hauxe. Ezabatuko ditut funtzio hauek, eta sartuko dugu beste funtzio bat, I berdin m, mx gehi n orokorrean eta hemen sortu dut deslizadore bat, goiko deslizadoren ikusten dezuenean m berdin bat, nik muitzen baldin badet m minus bostetik bostea, zaila da muitzea, ikusten dezue, edo bestela, esango dio bakarrik muitzeko, ikusten dezue m muitzen denean, kasu honetan positiboa da, iristen da bosteraino, oain jesten dijoa, ikusten dezu nola muitzen dan, 0 egiten da, eta gero negatiboa. Eta iritsiko da minus bosteraino. Berriro, negatiboa gero eta txikiagoa 0 egiten da, eta funtzioa, hemen ikusten dezuen nola muitzen dan malda geldiaraziko dut eta ingo dugu gauza berdina baino ordenatu ardatzarekin n. Hor daukazue n berdin bat jarrita eta n bat da izan ere. Baina muitzen baldin badet, edo esaten badiot muitzeko minus bostetik bostera, hemen malda ez da aldatzen, baino ordenatu jatorria ikusten dezuen, oain da bi, oain da bat, oain da 0, minus bat, minus bi, minus iru, minus lau, minus bost eta jarraitzen du. Eta ikusten dezue hemen a jartzen duen tokian, hemen, aldatzen juten dela.